Vai. Pedro, ο κύρι, αρέχει τα βρέστη. Ο νέος σου πήγε, Πέδρο Χωσέ. Ναι, Πέδρο Χωσέ, σε μάγει, παιδί Πέδρο θα τον δω. Είχα σου είναι ο Έτα Μαϊρούεν. Ο Έτα Μαϊρούεν. Είναι ο Βασίδα Τετρές, ο Έτα Μαϊρούεν. Ήταν ούνε. Σε μέντησεν, ο Ταβίσεν. Εμέτσε. Εσύ βασάρσε. Εσκούτσε. Ναι, καρέ τώρα σε να έχουσαν ουρτεύει. Ήλουιν παρήκ. Bueno, en un momento en ese va un psicocino y psicoyempa H ama la que we iruna baro iruara na haixo tauen chiquise onde hoy y llegue usna la que roba H che ama ma uxe bueno ni que torsa en el momento en prácticamente en esa corta en esa corta en esa corta porque en esa corta ni 11 Lehenengo arzalu zen, hemen dira lehen bindu da. Nero juminen, gandizia. Ego gandiziatik ego jumindu ne bera ego gora. Da pasa guine liku berra. Han gauzelako ba, nera itxan arrebitxe. Gugan txekin duzen ba, zazpila. Zarroke bai dikora junde berta urran, urran dago. Han zan nera itxan arrebi egunan. Da eza behak izona, kastor. Hama zerkue, ez to... Mendatakue. Bueno, goto zatoko gara diken. O, Muncho arrasio nero mendata guzin familizie. Gona garria jau zan... Eza esaten dan, euskera erdea, setiembre esaten dana. Zamiletan, gona jau zan garria. Baina, ontsi ba... Ni... Neuk iztakit. Baina, haitxik esan da bai, santorre ziren, golperen, arratzaldi iluntzi baten, zatu zin ba... Zoldo edo milizian opilu bat. Deskatuen, ba, lohitxo lekue, lehenengo hori gauzak. Eta gero ba, gurin dana bilurtute, zaten dago amak eta dana ba esu, erdei ino jakin bez, horren denboran, dana bilurtute eta ba, zelan nintzen, gero alde iben atzera, bera bilurraz, eurek. Eta handik, hori zikustakit, boste, ala sortziun, ez horri zinatza beti gora. Eta mentiru topoizu nien, emetxe gatu zen. Bai, republikan duela. Alde iben, bai, ja, horren etorri bat zine nazionola gaurera, Hemen zan gara, atorzen ba, frantzitu, atorzen eskapetan, igesik atorzen are. Bai, bai, ero torzen nien, jalo, bestik horrek goizik hartu zuen, kalamua, hori dana gartu guzan, hemen tiro-tiro frantz ikusi beni, ba, hemen txekatu zik. Ba, gu hemen egun bat edo, bi enzin, baina, esatz bat, taik bostara sortziun, gara, atza torzen zeuskuen alde mindu lehen mendik, etxei da. Hemen alde mindu lehen. Nizan, haitxik esan da, gu egin, nigu ez dakit. Bai, bai, bai. Guin lehenengo, ba, lehen bezatzut, asalotza. Hau zabea jentazko egun, da gero handik guminan gandizian duzile, gandizian duzile bat jangin zuntu egun, ara. Pero hame txartu guzen, hame guzen bat frente bezin hartizien. Abizu batak jutu gara, da haitzi zatoan, da jutuko bestik bera. Da gure egin, lebe zatuza moduen, zelateko egun egin gubarra narrebie, nera itxek, ba gora pasa zuinen. Arrezko handuzekin, baina gora pasa zuinen. Akapuen, ba, oize, zazpile bete, maso menos. Bai, bai, hasi den poria, hasi den poria. Horre pekero alde biko baina segura bete, gantzeko bai, gantzeko zin ozin, gantzeko bai. Azaltza be, gu alde honi hor gatu zin, baina gero oizestak alde behin ezpe behin, ez hemen gauzak gogortu zin bat, ja... Oizestak, gara esateko, esaten nabana, esaten nabana gure txek, jantzeko garropak, ez ez ebez, gana gu danak mendik gatu ziren. Da gana gu danak, gero hile do, eusitzuen, Eta zautzik juteko nahi txabarrire, horre parasun dugune komandantzize, ba, nefautzen diruz urziaz. Erremintzat dana kakao, hemen gatu ziren. Ez ziren dana hemen gatu zan, hori jo, dauzen dana guztiak. Ez zan monastik izatako ez. Moben ordeni, berat, berat, bai, bai. Eguko bestea pasa baina, ba, zatzu, ba. Ha, bastat, arrezko handutziaz. Horko bidie, haitxek eta ondok izien, nero bestatzu, bestatu zautzen, Horre egun, mandioran egun, zera kapitana, ahi behiz hau zen pasaren egun familizia bat hor, nahi behar lapasaua egun alderri zen kapitzu, nazional alderri. Eta ba, ahitzek motzen pase bat bat gatzen bat zuen, motzen pase bat, ahitzek bitxartez bat pasau izin. Pasau izin nien zan, pasau izin bat zaizu, kontra izu, bertatu pokoa zuen bat zaizu, ez da izu zebeta. Baina ahitzek bitxartez gu junien gora. Bai, usai, txek. Horre egun hor kapitan, tegenteko nola gero zin zana, Portazar, egun hori kapital. Egin zegoen, egin zegoen, egin zegoen. Mandurra, emozen arei, oin, ugari emun pasi, da, pasi ezagarpa oin zuen republikan du, pa, zamin egunken, eh?
ondurtu eskunda, ba. Zego pixen errezen eguzen. Batzuk eguzen arrotainan, beste mandiolan. Eta gandesia bat, mas o menos gandesia bat, beste batzuk hemen eguzen. Ja, txartu, pixen errezen. Nazionala sartu ziren, punti hartu ben. Hau txartetik horako, horre txartetik horak izan zen, masa, izan zen, bai. Han eusen, republikan duen. Hor punten hartuken nazionalak. Urkarai, hau bote guztiok. Eta gero, ona, hemen da onarte be, mandiro arte eusen nazionalak. Mandiro arte. Bai. Bestik sartu, bestik eusen, arrotain joan, sartu, ja joten, ja. Bai. Joten. Eusen. Hauen erdezen gatu zen, uste bat, alderri bezate beta, tiruek. Alder bestatik, eh? Bai. Alder bestatik. Bai. Xartik, bera, bueno, horrek, horrek, amantari gara hondizik, ba, horrek aurreina alkatzen dizik biten da horrek, zuzenien. Bai. Baina, ninduko itxe, ba, hori ez zidik asko esplikau, ze, he. Ja. Ez zama, pasar zizan. Bai. Da, entxe, favorizakuek, bestatzu bit horri ziren, eta etxean da beteta, loa aldalekuen, bota, manta bateko altxe bat behin, da, nun batxen, ba, etorzin gizona parte gu behi, hankai ben etorzien, da gu behi bai, bertan behi, ja, ezan dut egu, basko bi hiru zen bertan gu behi baina, ba, morroi behu behen, kiseri behi bai, da azkenako ba, goi bala honi behan, eta juntetan egin. Aitxik juntzen kabailu baten gainien, lotute. Ezak abasi, izan aitxik izan aitxik duze. Aitxik izatu naben, lehenik izatu naben nien, aitxik ba, amaitute, egarri maitu etorren eta esatu nahi, lau bost urte, usna, ba, sozera nolan, urkutza, ba, maki jubikin sozera jutza, baina gero bapes, gero bapes. Ja, gero uien jatu zen da, ahi hartu. Ure etxea imotzen, diru zuri zetagona. Euskadi, etxek edo, hartuan dirue, behan anaisik, tio, etxek izin torri hona atza, ja, jundegun gorata. Behan ez hartuan dirue, zeak, Feliz, Martin usatzen da Feliz, anaisik, hartuan. Bai, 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 Zorro behar bena eskoa bilen. Eta gero, ba, hau etxie egun leku hartuen, eta gero iben bestu bat hor refugiusio eta horreuen, hor gu pasaba, ontsak asko irten, horreukene nauzi gugitu refugiusio ze, kainoikin, hau jote ben, baina antzan, hau gotxo ben, etxe ban, edo batzak jauzi, edo bera pasau, kainoik etxe ziren. Hore etxe antxo ben refugiusio ben je. Ja, hende egun, kuarto eta horlakin da bidamon den egun, Zorro posizio nire ba, nire etxek esate ben ez, lehenen otorri ziren, Bera pegero ikusi zitsun. Zer alde bat egizia zizkintorio na. Tentxera pa etxe barrutik pasau, da bat hori bine horra. Horra azaltza parte joate. Beste bat, hemen dik horra bai. Da beste bat, hor betik, gara otzolo parta ere bai. Hau zerrote, hau zerrote egun, hau zerrote egun, hau botan. Da gero hor, luzen pintxe minak, hor, urkin puruen, otxe zen minak pintxe. Otxe zen minak pintxe. Urki buru minak otxe zen pintxe. Horreko izan, gero ba, bueltan da nien, gero deus gara jongo bak usta, bueltan da nien horretu, zintxeri bueltan da nien, eta gero ikusten nien, entera batzu hor guztien die, atentzen pizot, nahi jude, atxuri, sartzo, eskutetako, ara jutelo bildiek, horan, erbaitxe zen, hor behar bai, gero egun hemen asko, diakortate, gazten torrentzen nire, hau, alambrie, dana kruzeute, burri zuko ez dakak, alambrie, abantzan, da torrentzen zen alambrie, hori ikusten da pelikuletan, be, Zuka labrak, nazarratu itxizu, da nazartu, da kruzeutu labrak, hori bai, eh? Horre guna matrari horra. Hortxe, antxe egurre kruzeuzuz ba? Bai. Antxe, amara metron barroen, antxe guna matrari horra, pintxe. Antika, dizpate bene, horra zerra, bandiola, horra, atxun zabal, horra, horra. Besta bat dauen, jero kruzeuz, han guntxen, nida izanak, han ba horre urkarai, guntxete, hori duzen du hori. Da, besta bat hemen gozan, beti bengozan, bengozan. Hori guztan beku barri ditzen. Bai, dan atentzia dute, bai, atentzia dute, gero atentzia juteko ramalak. Zabatzu, hau esaitik bai da, atentzia bai, jaro, eurek emendik gara juteko bai, ramalak bitxu, eh? Hor bai, hor bai. Hemen hozien, nire etxe esate banez, danak. Hozien komunistak, republikan duek, euskaldun dugu bai, danak hozien hemen, eh? Danak hozien bai.
Han behu zen karagate, entzutik guztu karagate bantzize, behaztau karagate, antxugara karagate duzen nazionalak. Arraten duzen, republikanduk ezaten da, honek. Eusen, han behu han lutxe murtan. Nik alkortatean, zara jutezin karagetera, oin mohune, togatorren zen horretan, mulu karagute hileran, armak eta munizinioiek eta eruta hori hori bai, hori hori akortate. Zer, han eta da, haukena ortea nazionalak zen, danak. Han arratera nio zen agarrik, bestiek, arratera nio. Eusen bestiek. Ba, hortu ene da guen pixkata eta gero, ba, goza pixka pasate, hori bai, Gozi pasate bai, hori bai. Guardia nuzi hori zen da, etxin dozen gozak gazta utzen die, garrisi, ogusi, gazta utzen die, eta goza pixka pasate, bai, hori bai, hori bai, hori bai, goza pixka pasate. Tiro oso dut erakai bai, anzan peligro, tiroan peligro zegoen da, Hola, tranquilla. Es el baile, han son ya que urren dugun arrate. Arrate una urren de gusana han beastatik. Claro, jo te pasa carga ta bat hiru hartu ke dugu pesatu gusun ta hiru, eh. Eso sin normal bien da es. Bai, hiru chin mordu, eh. Agarte sin azur gorre, eh. Hoy se ta jo. Ora que tan agarte sin azur gor. Ya gu junia de chera reír, eh. Para ko izan zen da, sausu gu para ko. Gusta ko ordenai. Ordenen reburgan partu ilego, esire que kabosan hartu. Ebizuetan, azurrutetan bada, ba, lehen kotzin txera zarra, edo zuru bat zautatu, nuru pizatu laga. Ez ibili bultaka, azurrak ez ibili bultaka. Baina guzti zinke, zinke. Gua itzen dugu zen pasatak, bueno, hone azurrak zen bizo, azurrak azaldu zen dira, asko ez baina batak alta azaldu zen. Hori hildo bortu dugu zen, abio zen seguru hori, eh. Hor zen, bai, lurpin, bai. Tera hote, txera da botata, zozan zertu zen, bai. Tan dira itxe zateban, eusera, karo, hortxe, han behu zen, Euskaldun dugu izan azken hori, ba, danaz izan goina, ba, katoliko izan izte benak, eta biro, hau zetako hortan, biera iru kurutze pintxe bai, bata batek, laune batek, hantzit tiru bildani, ba, izaleko kurutze pintxe. Gudaz, kurutze pintxe gudaz, seguru, eh? Ze, horrek izan dugu bezalik katoliko, baina normalmente, gudaz ikarek, eh? Bai, bai. Bai, hor zidu du hor. Gudaz ikarek. Gero hemen, horre aizteko, eh? Gero jakin izan jauzak, hor txile ben, emendik. Ze aizteko, Oine horrek Jorge nahi lehenko txizuz etxe zarra eta lehen. Hango haini ibilzen ba... Krisia honzan patroian zei da, espizi zartzen. Da, mutli gazti horra jutzen, atzula horre zen dut abe leku txarrien. Da, espizi zartzen da, hortzi hile mentxeaz hile ben. Izena nago, bai xerlizan, Ramon xerlizan, bai xerlizan, amasi urte guzena bai, amasi urte guzena, atzula bada. Bistu biztan, oine dana pinu da nire, dana biztan da, ez nire zen arrola, hau da, Hone zatu zen egon dugu nazionalak Loma Berde, erderaz. Hone zo dioni. Hautan nazazan, zelaize zolue, minzen da regulai bat, hautan nazazan, tanazan, garbian dugu. Tade garbi, oin pizetan, eta apotan, peinutan, eta hain dugu, haitxe zaten dagoena, eta dugu puxun dagoen hori, hautan dagoen, zagar batzuk egosi, bizan, dana garbi. Hemen di bai, bai, harri ge, eleran gotin duena, milurtu itxokota, zaten mahi ber, zatu zela, Jose Alzolagarri entzutik zuen zupe, onzana, ara, bisek eta, hain Jose Alzolagarri, Este boten tiro bat, dana bestia, zera handokusten katalatu dine, eh? Bai. Haini edo, biherra itxe bat horreke, horren Gregorio eta horren amak. Hori haitxik emutzen zaile bor, zaile bat horren txipote, patroen zaile zen mundu gari, da, hori haitxik, hasi haitxik izate ben, handokusten nahi nagoetan dide, edo trago bat haitxik, zaldutin da batzuk bizi, zeitna ez da izela baina egu da. Bai. Haina edo, han, ozan, krisiera, baina, egon dugu nan, egon dugu, hori zitu zako haina, bezan baina zegoela, baina. Hori nire haitxe izan ezate ben, gerri baina urtipe, Ontxe gantzea etxe barren ozan gontzun, hor behar diskusio nire. Nazionalistak, non nazionalistak. Tabarna be, bago txeberik eguzan. Nekuen zutu, nizta jen zutu, zaten dabil, eh? Horren behar ontxe ziren eguzak, ontxe gantzera, eh? Ontxe gantzera ezin horren behar. Zato, hatxe bat ozizan da bai. Ara, mutira. Zer beste gizona behaz, hain tiro bat zuten bota. Bati barrez ez bat zuten. Habe ez dutu, ez da jakiz ez egiten dan. Horri, baina, hape, zatatako, bu, hausio horze behie, argiz ez den tiro batako, ja bas dago. Zer bai, hausio horze behie, baina ba, ies izin, harpo. Habe, baina ezagun, hori hondun da izena izan, Jose Alzolagarri, behakotan, zanda. Handi gona zan torre nien. Bai. Ba, zan pasau zin daun libra izala, beti notizia, zak, haitxe zan torku zan, torre zan egin, haitxe ondak usta, haitxe keuzian egin hau, nahi ban, eskasko izin joni. Hau daun, apurte txie, zintxera haute, alambri bestek ez, ezetek gubez, ez horik, ez burdik, ezetek gubez, da haitxe zanake,
zatetzen, baina zu apurkapurke ja apurkapurke jarriko batzuk eta zentzen zinu zan orduen lagatan du batzen biharra zartze. Gero txinaitzik eta amak eta gomentzi duen da, horren txar, unatu zen gero bera egin du betxean izan. Bera egin zan, torritxe hilabete hor dugu. Txabarretiko harkatik bilduan papel bat egon da zolduek, ja horretu zen zauta, izen az, erakuste barek. Eta bera egin zatu zen azan, harkatik urkik izan, urkik, erkuk egin. Zan eusen minak hor. Unatu hor zitero, juntzen nahi izan horra, erakuste izan. Atzo hori egin du pizaten dugu bertan, abe jubazan dizahu bera, gora, ondik, da txarra, gora eta handa usti gertzi gora. Eskubo bat batek espatu ban, dana espatu balzen. Eta beran, bertan egon dago, bai, errabe duzien, jau edo zarratu ez da izan, baina abe, soldeu grabe, gontzak ontzua abe. Arrapo ama bukarra, bai. Gona eta. Hoi izatako, arte bizu izatako nahi bizu izan, da. Gura izatako ontzuan erakusta, beki zen duzun da. Bai, urki etorri zan da, gure etxe dugu zan urki, iruan, ona, zehaino, ahizta ino. Gero ahiztetik eta muniba zerak, horne pio gizion kotxi, txarra pio kotxi, hain egin muniba ino. Gero muniba ino, hain dut izituen da, itxezinak, gero txun, zestona, gure amak eta zer izan, igure sortzi amarra nuen behar, nuen bez, etxe. Han ez zubela, baina nuen bez. Da, erun dukete, zestona, zestona egun, ospitzela honek, nazionalak. Gura txatxe, zizu, zestona, zizu, zazpile bete. Bai. Hoi zat na urgentziako zera, bai, bai. Bai, bai, handi itortzik, horre, handi itortzik. Bai, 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 itortzik, zazpile, bai. Aio, bai, zara urtik. Hor, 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 zingo zan. Ez da, nez, gero metraia bat gatoan, barruen, irrutzen marra be, apurtutu zan, betiko, bai, lesionetatu zan, bai. Bai, metraia zin zan, ez espaldan. Unzion lopereko meina txuri, Bilurre gune, espaldi arrotzen ben atateko, ba, espaldi inuturi atuak gola, bilurre eta ba. Ante izan hile, alik izan hile, eh? Arek egitzen pasidu denpori kamizutan da orduan bai, eh? Zer, hona, txokolatan zen txikizira lortzik kuadro egun da. Metraile, esko bine, metraile, alik kuadro egun. Hama bat horra gozan, eskara launtza, beran, nebi, nebabi, aizti, bai, aizti hondi gazti, bai, amazen bost, amazen urteku, nebapa, Gure ama bakar horneko zuen, bauta lau, eta behatzea dut ikustu horren, edu zan nien, etxe, horra zetuko zuen. Eta beste neba pebe, eta hori urte di bera bise pealepe, dero daun diru pixatate, Jose Lal Solari, karri, jo egur batzuk eta teatu tapau bizan. Zizare teatu tapau bizan, ze dana goize bizan dugun da. Ez ez, gerria hemen di aldea banin, ondik gerri martxan dagoen, gerria gota mehatzen da baitzuzan. Histori izan nabene, zolta metzen metzen. Ordu zuek hasi zinen hau konpontzen, nago eta ma. Oda mazaz pizien. Ahi, zu, hemen bizi bera lan duen, zozan tapau bizan. Gero ara barak entzen. Gero betetan. Hore, dike, lagetik, egon zutze, guk etrabaik egon du bakarrik, laurte da usan da. Ezetako bez, eh? Ezetako bez? Hama, ondi ondoen, ama bai, haitxe gero edu txarra zan ditzi ditzi, eh? Uxo. Tanz, aliko bat da. Zozalan urten egin duen urbata. Pisa, pisa, tegon behar nintxe, hilabete, bihuz, apurka, diru bezauen. Bai. Gero, apurtzak komendu duen zarra, baina da apurtu, na. Gero, izan hau, hau urri hau, hau ja berrota bostien. Hau ja, armanen gerrea maitzen dauz ingurun, hau izan hau urri hau. Hori izan din ba, nintxe, zatu nigu bizetu legu. Zontzi lehena, loitzen da, amestan jortzen da, bau, goixi burue, hasi bakusan da. Hasi tortzen behar zautze eta kristue. Hemen hau izan nien, ara lehelego. Ez gero, biharren nien. Biharren nien, hemen zana, etxe barreko enti, eh? Txomi zana, zan jefe, Bizente entzatu zen duzu. Haren haitxe, gero Jumari Euskarra, Txomi Patro, Arotza, Benedeko Santos, da, jen zuru, eskasa marza baina, Feliz Gantzia, todo, ez zepetan da bertako. Da, pioi, metxiko pioi, zazu barri, aizteku, eh? Bai, baina hori genua, aurtik, aurtik. Aurte, aurte, bai, zentezia muertza aurte dugu, bai. Ah, zegoen, salbo gana, amistai eukitxe, lagun eukitxe, zerak, gaitanek, gau gana. Hane hil zak, gero, nahue zera, segundo pelota eze, handik txuri, amistai eukitzen, handik, handik, bi bero zentezia muertza. Da, zenta, esate behenez, hori gero zango behen, hori behen, hori behen, gero zango hori behen. Bai, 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 agazelan da, ondo, persona bateke, da, garrunde ponan, garrunde ponan, barriz, baiz, ratartu dut, agazelan, eh? Da zuke pena mortit, demotu nahi duzunak, bai, zeratatuk ditu nabeen.
Gero ba, txomin, abe gortzan, gero txomin torzen, baina txomin jotaguen, abizotzik ega jotaguen. Hagen min itxala, aztikusin loa mende itxala narek. Una tortezan, aztela nien, da, zabatu hutzan bera. Hemen txotzan, hemen txotzan narek. Hemen txotzan, hemen txotzan. Ze, hau aldapie, oin kotxile, baina oin zeu kotxeik. Hau bidizan, burdu bidie. Gero beti gora, abizotzak kostan jagunezko. Asko kostan nari, eh. Bai, bai, hemen txotzan, bai. Da, ilizat bezpiran behar bai, hor txik ere, lehen honen gerrez jau zen, bukin juntetan. Ni uste, regalei, dut zizok regalei da bestian, aldamenu ez egin gumoku, horren sokak egin bingo eta onde balantza egiten da aldamenu. Da, ni bilu horre botik aztia, ondigo, ama bi urte, ama jurin barrik. Da, ama txon zan da, bisago nire, tapa, etxe barri. Hor hausi zua zan, atak imonda, zango zan, oin hausi jok aldamenutik. Zegoen gune autosi, etorri izan mingo, eta seguramente eta. Izan bezpen gatu izan, etorri izan, ez da hori, Vittorio Palaziokue, lehen guzaba, hori gero izan, segurian, behar urtik guzaba, etorri izan, ba, eskailuk edo jamizitzu eta gatu izan, ona torri barik. Ezate bengo zin, behatzi gamarrak edo. Ha, ezate gona, adrinati, ezate gona, ezate gona, antia eta hondi mozu. Hatsi gatu izan. Zene, hane gara hostien torri nien? Bai, ez, berrota hostien. Berrota hostien, hau, itxen. Ba, hau bizkorre bete hau, eh. Hau dan hau, itxen, eratu mutzen, hogei una. Da, ero barru eta, ba, bete, ba, zizagotzu panik. Bentzete, ja, agostu, bentzete, gabontako bai, eh. Maitu, eta, maitu, zen bizaten da. Bai, gabontako, zen, maitu, zen. Da, hori txen, gure hazine bizeten, hori txen, ganasko gune eta, Gureta! Ni zorotza juntzen, ona. Zarauza, zarauzen, bateri gula gunduen. Bai. Da, ezen pasan, ni haizotik ipuzko guminan, Afrika. Horbe, letrak bintu izuzuen da. Bai. Gortxe bateri gula gunduen zarauzen. Azkene urti, eh? Ez ez da, bateri gula gunduen. Zorotza, ba, ondo, ondo. Kasteta, zozien, batxatu tenien. Kastigun egin nion behar, kosinak aurro altzaute, bataz uitzute. Nik eskune ama hostien, 55, zaten nabai. Ah, berrota ama hostien. Ba, kapitana! Nire zer izan, ze... Bai, hau izan, hori horren egun, ja, kodonerla zein ditute. Hoxe Kortazar. Hagin zuzukri preguntak. Nungu nien da, ba, txabarko nirela, koño. Nik ez atzu, pan txabarri bat zabona txek, muñu duen. Txuean azten eta ozan, Ermon Elordi. Hala, zein bertan da, nun eguinen da, bago egu barra junio da, nah junien egera da, pasako nire urun partata, hori baiz urun partata junezko ba, da, onde poeta nahi geisha, ondiek eta, oran txek eta, gero geisha aurreko, ikusien duen bateri, guretan eula, han eula, ez zari tortzen, garaka, tortzen, abera. Graja. Guenta bat, tortzain betik atasun, para bat, horre paketea marreko usmatzen dior txisterrek, horako para beti. Gatuz, eskizien tortzen pixabos korte. Nazional, hori kortezan, nazional, nazional zaten parankista zaten nazional gani bai. Ba, hoi, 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 kapitan, hori nun kapitan. Gero behar, ez dira, nik emene, hoi, emene, zertuzan, Gure zertu, juntzik nirako papela zertu lehen pasta, papela mila, zelan gauzen erratzen, da bat nahi gondola pasau, erun parta, eta ba, hakin mozun, bat amatek atzen bain nuen, kontu kutxeko, ze izpizio batek atu nintzela eta. Baina, papela bat, azan tokotze eta kago. Zer horren izpizio eta nire bizin, zate ben, hori. Udane, garbi, garbi. Hau egun dana garbi, menzen, ez ebez, hau zan zela ize eta soluek. Egun egun garbi, garbi, garbi. Gondiz hau zen militarrek, osat frankistak edo osat nazionalek, izin da bitxekuen loma berde. Erderaz. Ya está todo. ¿Listo? Bye.